Azpelaraino etorri gara gaurkoen, Josu Zurutuza ganadusalia, bertakoa dalako, eta bueno, ba, pixkate traktorien bueno, ba, manifestazioekin eta bueno, ba, berabe bertan egondalako, eta bueno, ba, problematikian bueltan berbaitzeko batu gare berakin. Josu, zer moduz? Ondo. Ondo, manifestazioa lenguan Donostin, bertan egon zitzen, ez da? Bai, araño jun ginen, bai. Eta, bueno, han zer ikusi izan, ba, traktoren pila bat, ez da egoera ona, oso txarra dau, esateateako oso txarra. Eta, bueno, han batu ginen, ba, hainbat baserritar, hemen dik urten da uste dut urrineko gehu izen ginela, baina, bueno, hemen dik eta araño tirada ondisa dau, baina, bueno, han resposta gutxi ikusi da, eta... Oki, ba, ez da egoera ona, hemen baserri zen, ba, papel hartien undirutegaz, generazio berririk ez da ikusten, guri hementzet ez dago. Ez dago generazio berririk, eta eskerrak, zaitxik, dirua zuentu oso pobre dago. Hemen gure haitxen sasoietatik gaurrera, ez da pausoik obaik ikusi, ezetan be, enda, bueno, zeu, goixeko xeretan bat eusitzen, traktoria hartu, isak, etari isan hor mehaga zebueltan lehenengo itzordutxuein, eta gero handik Donostira. Lehenengo itziarreaino, eta gero ja tapa-tapa, ja bat abestien atzien, zetxik ja han bilera puntu. Han bat eusitzen ja batzu. Bai, bai, bilera puntu deuen, eta ni jarri nioen traktore eta kamioi, bisek, neuken dana, beste baten, ama bisen alkartu ginen, orduen kamioiaz, traktorien dako paliza ondixe da. Enda, bueno, hola, xe. Zer da, ara fan, eta zer da, aldarrikatzen dana, protestetan dana, zer da, oinarri zen? Ba, dana pizka bat, baina egoeria, esatea txutena, relegua dana, egero papeletan undiute gabitzela, zin maz, ez dago papeletan, osea, burokrazia, ba, esaten duten moguen, ez dago grazia egitzen. Berriz, behin eta berriz esango ez, zaitxik eurak, agenda 20-30 ero zelan da, ba, be bai gure dago inponiru, gero eta diru aldetik gero eta txarrau gabitzak, presiuek lastuena, pentsuena, dana gora doia, bueno, esagera zinuat, ez da bizitxeik. Eitzen duzuen gauza oro, beraz, bueno, burokrazia tarteko, bueno, ba, aurrera erubtia zaila badalako, ez da? Bale, ba, eskerrik asko, Josu. Zer da enbiko dukena, apurtxo bat honi bueltia emuteko ero, protesta honek balixoko hau esosetako? Beti balixo izetzen dabe, ez isilik egotia, ez da bire... bire zuzena, ero, bueno, nire txapentzaten, isilik egotia eskutuan, ez da bire zuzena, nik uste dut urten inbidala, zehoz esan da, alata betxuen lortuko, baina ez da asko behixo esan birrik. Txos Alaberri, nekazari gazte moruen, baso gintzara dediketa zara zeu. Zeuri, zelan eragitetzu, purtsua pasetan dabienak, manifestazio honek, aldarrikapen honek, zeuri zelan itxetzu? Ba, gu behon gitzen horroko ostiralean egon gitzen Donostin, juntau gitzen lagun batzuk eta fangitzen. Eta han, klaro, manifestazio lehenengo sektoreko izen da, baso gintza bertan dagoela ikusitza, ba, traktoritaz aparte, ikusi ziren baso langileen hainbat makina, ba, kotxe, kamioi eta bestelako batzuk. Eta baso gintza oso horrin bat fanbarik, ikusten dut dagoela oso larri Gipuzkoan, ze ez dakitxe, administrazinotik enmuten dago gure dagoela bultzatu, ero ez da laguntzen basuen kudeaketi asko, eta nik uste dut izelekela arazo bat oso larrisa, bai urrenguen dako eta guretako bai guia bizitzen gabitzelako, basuen abandonua gehixen bat, horrek erakartzen dagoen problema danekin, eta gu badauko, gu nekazari zen, oza, ganadari zen eta nekazari zen sartu ezaren, baso gintza nik uste dagoela oso larri. Adibide bat jartiaren, adibide praktiko batera fanda, zeuek pason baten zeu seguro zuein, eta zer? Azteko, bastante famosuan banda marroiak indauko
lehengo bastante papeleta, ezebe sinarrete daukoguna eusten naikuelan daukogu, batez be, ez daubilako izten itxen tratamentu batzuk, eta tratamentu horrek imuteko ez daubi emuten beste biderik, eta ez daubi itxen ezebez hor tratamentu horrek itxeko, eta aurreko urtietan atxera itxe daubi baso asko usteltzen, eta orduen ba, hortik hasitza ez daubi bape laguntzen, eta gero, foru aldundixen naizen arren basoen kudeak eta lana, ontxe, osea, txarrerauko ondiokan, hasi die udal ordenantzetan sartzen, norberan basuetan, ze Gipuzkoan uneko laro geixan, territorizuan uneko laro geixan baino geixau, da partikularra. Orduen, bai diputazinotik eta ondiokan ontxe, udaletxe da bilartzen gain foru aldundixen lana, eta dabil ondiokan pega geixau jarten partikularren gainien, esaten norberan terrenuetan zelan inbidagoen lan, zer ez, debeku asko jartzen, eta norberan terrenuetako errentagarritasuna doie jausten enpikau. Aldarrikapen ugari beraz, eitzen ditu zuenak, ez bakarrik ganadu saliak, pasogintzara dediketa zaienak bai, eta bueno, ba, nekazaritzara, bere orokortasunien, bueno, ba, lan itxen dabien guzti horreik. Zelan emulik jako, honi gueltia? Ba, urratza handi bat, zein izango litzake? Ba, lehenengo eta behin, gure partetik behintzet, intentabio aldarrikatzen, terrenua dala partikularra Gipuzkoan behintzetein handi baten, eta hori aldarrikatu bihau, jarraitzeko izeten terrenu basua, ze Gipuzkoan eguneko iruro gisa baino gisa basua, eta basua jarraitzeko izeten baso eta kudatuta egoteko, lehenengo funtsezko hauzia da, ba hori, terrenu partikularra dala, eta behintzet partikularra izteko lanitzen, eta muteko errestasunak eta ez pegak eta zeltasunak ez ipintzi behintzet. Ja, nahiku ez zeltasun dauko, ikusitza ze terrenotan bizigaren, ba, ondiokan administrazioetik jasoten dauen zapalkuntzia o dipai, ez da gizelan esan, bastante gogor abiz jasoten, eta ez da gitz oso zaila izango da aurrerapen baten lan itxio bertat behintzet. Gerrik asko, Antxon. Baso behitxak hemen atzien hasier, baina zuk bueno, ardixe dituzu, atxalde gaztaia egiten duzu. Gazti ezara eta beregunien inbertsio potente bat egin ja, zelan dau gaur egungo egoeria? Ba, egori ona ez. Ona ez, aldeanetatik gauzi oso deskompensaute dau, gauz altze itxun produktuetatik azitia, erosu itxun produktuetara alde hundixe dau, da oso inestable, sektorie generalien. Zeuk zenbat buru dituzu? Bostun bat burutik gora duko ditu eta bertako esnikin gazte egiten du. Urte batzu diela inbertsio hori egin ja, oin animakutezun gazten bati, ablako inbertsio batin eta hortara jardutera? Ez, hoi beste entrevista batzutan behi guela esan dut. Neu asintzen nien begauzi ezen bape samur, baina neu asintzen nien dikona sortzi bat urte pasatu dira eta gauzak asko gogortu dira. Burokrazia aldetik oso zehizo jarretia duten mia, ezin zeke pauso bajo papel bat bete baik, oso konpliko gainea, aparte, aztin pasadako guri, bilotzen bat eixo airun bihar, eta giak atateko programia blokeuta. Informatikoki arazoa dauen nian, haren pagatzaile gugeaketan gara, ezin du legalki, salideik emun bilotzorreiri eta ez dago aukeraik salide muteko. Orduen, ja ez da papeloa asuntu bakarrik, horta obligaitz ezagoe, medixuk ez ditu jarten, ez dago... Ezin zekein, lehen itezien era gauzak, baina oinen bidien erarabe askotan problemak egoten die, gauzak ez dielako goitik, bian mugan ifiten. Horun senyori badau, ero... Soluzioa eura gure espaue, oza goiti gure espaue, administrazio aldetik gure espaue, eta ez da ikusten egin tezi dauenik, hau hundi dute dago jaz. Haun protestak eta hemen hasitia duz, baina aspaldi hasi biharreku ezien. Ez hemen bakarri gainera? Ez, da nien. Europa mazera, bai? Bai, da nien. Aspaldi hasi biharreko protesta datzu ziren, eta, ba, bueno, administrazio guri izen bihau da,
itxuri daue, hau undirutea doia zela, hemen pasikeko zer bat leku bat ifin biauela, jentientzako ikusteko, pasiureko, turismoako, da gu, ba, oinarte izan gara moguan jarraitu biaku, jarraiketi agura gu, eurantzako langile mogura, jardinero mogura. Zakit mesutxon bat gureko zeuken, instituzioen dako bideratzia? Ba, mesu aspalditik askotan, oza, repetiuten gabitz, o bizitien izteizkue, o gu faten baldin bagare, hemen euran paraizuoi, ba hoiala. Baina, bueno, ez da itxasko importatien orduan, bueno. Duzen duaz, ba, protestan segiru bihar, norberak gure dauena lortzeko, ez da? Hoi da.